eta amalauan, ni ikasketetan eta ez da gizarriak karrera aldatuta nengoen, eta gero barruko krisiak ez da gizarriak ikasketak iztia erabaki noan eta lanera. Eta orduan, gauzak zelan diren, orain ez duzu lanik aurkitzen, orduan egun berian hiru lan aurkitu nituen. Hiru tokitan izan zidatzen baiatz. Hori biza, inoiz lanik eginda batu eta ez dakit zara. Eta erabaki noan, mendikuren azarrauen eta. Fabrika txikisa da, ez da geni ezen bat langile hongo ginen. Bestintot ezan. Baina, txikisa. Eta ez da negoten movimenturik ez darrez komentariorik edo zen. Eta alakon baten greba deialdi bat eta ez da izan da ni. Noiz egiten dena, asamblada edo denolako bat. Zerrez. Bespera heltzen da, eta zan da, tailarretik hiltzen zana piezak eta banantzen, eta hartzen, makina. Txabal, mañana huelga. Ra! Hori izan, hango funtzionatzen da, zan tipo bat, komisiones obreras ekuda, betidanik ezan da, bizi guztitzen PCQ eta ez dakitzat, eta orduan ere PCQ eta sindikato vertikalean eta ja sartzeko joeria eta banak batzu, eta orduan enlazde sindikala zan, baina, da berak lan hori zuen ez, ezan da, makina, hortxe egiten zuen eta berba egin, bat egin hon, da gehiengoa zuenean ja, greba. Eta orduan hasi nintzen naiz, lan munduko kontuetaz eta langileen borrokaz, ez dakizak. Oso harreman onak izan nituen berarekin. Antonio ditzen da, abizen ez du horatzen, San Faustoko bera.